Kaixo, bideo honetan ebaluaziorako tresna digitala sortuko dugu adimen artifiziala erabilita. Bai, kasu honetan, seinaletikari buruz egin dugun aurkezpenarekin bi alternatiba proposatuko ditugu. Bai, hortaz, hasteko, begiratuko dugu bere momentuan egindako aurkezpena, eta eramango dugu ChatGPT-ra. Bai? Orduan horretarako lehenengo logeatu beharko gara eta ondoren prompta idatzi beharko dugu. Bai? Promptean esango diogu lehenengo eta behin nortzu garen eta zer lortu nahi dugun. Bai? Kasu honetan lanbide heziketako irakaslea garela eta lan arriskuen prebentzioaren gaia jorratzen ari garela. Bai? Lortu nahi dugun helburua da ikasleek ebaluazio honekin seinale multzoak identifikatzea. Bai? Ikusteko emandako azalpenak barneratu dituzten eta. Bai? Orduan test bat eskatuko diogu ChatGPT-ri eta horretarako emango diogu geuk aldez aurretik sortutako aurkezpena. Kasu honetan PDF bihurtu dugu eta dokumentua egoko diogu. Bai? Orduan eskatuko diogu egiteko eta berak 15 galdera, kasu honetan eskatu diogu 15 galderako tesa sortzeko eta 15 galdera planteatu dizkigu. Pentsatu behar dugu, konturan izan behar dugu, gainera, ChatGPT-ek berak soluzioak proposatzen dizkigula. Bai? Orduan, lehenengo alternatiba izango litzateke dokumentu hori paperera eraman eta modu tradizionalean ikasleek idatzi zematea. Horretarako dokumentua itsatsi egingo dugu Word baten. Eta dokumentu hori izan daiteke ikasleei ematen dieguna. Izan daiteke azterketa moduan edo klaseko ariketa bezala. Beste alternatiba bat izan daiteke, eta adimen artifiziala erabilita, izan daiteke geniali bat sortzea. Bai? Kasu honetan, ChatGPT-ek egin dizkigun galdera hoiesek beraiek sartuko dizkiogu, horretarako lehenengo eta behin genialin logeatu beharko gara. Eta behin logeatuta gaudela, adimen artifizialaren bidezko galdetegia sortzeko eskatuko diogu. Pentsatu behar dugu, honen abantaiak direla ebaluazioa egitea ikasleek modu autonomo eta sinkrono batean egin dezaketela, galdera anitzak ere planteatzen dituela gero emaitzen ikusiko dugunez, eta gainera emaitza gordetzen dizkigula eta modu horretan ikus dezakegu ikasleak zer egin duen. Bai? Kasu honetan, galdetegia egiteko eskatuko diogu, bai? Iturria gehituko diogu, ikusiko dugunez PDF ezin diogu igo ordainpekoa delako, baina orduan egingo duguna izango da ChatGPT-ek eman dizkigun galderak sartuko dizkiogu. Kasu honetan, 15 galdera horietatik laburtzeko eskatuko diogu eta eskatuko diogu 10 galdera sortzeko. Eta hori galdetegia sortzeko esango diogu eta ikusiko dugu ABCD test moduan ChatGPT-ek eman dizkigun galderak genialik eraldatu dizkigula eta beste modu batez planteatzen dizkigula. Hau da, nola esateko galderak egiteko modu anitzak planteatzen ditu. Honen bestez, emaitza ikusiko genuke eta tesa egingo genuke. Aurkezpena moduan jarriko genieke ikaslei eta ikusiko dugu ikasle batek nola ikusiko lukeen eta nola beteko lukeen. Kasu honetan ikusten dugu lehenengo galdera lau aukerekin sortu duela,
bigarrena 3rekin, laugarrena 4rekin, baina laster hasiko gara ikusten zelan planteatzen dizkigun egia eta gezurra, edo inkluso hutsuneak betetzeko galderak. Edo, kasu honetan bezala, ordenatzeko. Galdera honetan, hutsuneak bete beharko genituzke. Beste kasu batzutan, 4 aukera baino gehiago eskaintzen dizkigu. Eta konturatu behar gara bai, argazkiak ere berak proposatutakoak direla. Guk eman ikusten denez, ikasleak berehalako feedbacka jasotzen du.